Fijo que pinke bat nire gugan uneatu egia dago, guazen! Guazen! Jona, txori, zure lagun mina homosexuala da? Entu minaki, etoia toitero, pasatu gabe, neskaragun to full bat dauka eta. Jona, zenba arren gure daten dituzu astean? Bueno, aste egunetan, 10 egunero, eta aste egunetan, estuki dagoenez, Red Bulla bozkarekin edaten dut, 20 data, gutxi gora bera, Red Bull. Arrakasta handiena opa dizugu zure bizitzan. Gustura jarraituko genuke zure galderak egiten, baina irratsaio honetan entzulak izaten dira protagonistak eta beraiei emango diegu hitza. Arratsaldeon? Arratsaldeon, bai. Nor zaitugu? Ambrosio, Barakako biztanlea eta Jonanen auzokide eta fan amorratua. Nolatan zara karrerak ilegalak egiten? Entzun Ambrosio nire gulekin oso sekretu dago, eta egunero enteratzen dut, Guazen! Eta zergatik gutaren zaizula nire? Zeren dago todo full, eta da Barakako neskarik hoberena. Bueno, orain egun osoa jarraituko genuke zurekin, baina beste gonbidatu bat izango dugu. Nahi duzunean bere etorri. Beno, oso ongi pasatu dut eta eskerrik asko, eta gogoratu bai esmanuta hoberena. Eta orain kanta bat jarriko dugu gure gonbidatua Isabel Royoren izaera ondo isladatzen duena. Kaixo, Isabel? Kaixo, zer moduz? Nahi baduzu galderekin hasiko gara. Bikain, ba. Telebistaz aparte, Juanekin erlazio bat duzu? Bai. Bombazo informatibo! Marisa! Jone mendik. Barkatu, nire bizilagun zorro bat da. Zenbat sari irabazi dituzu zure bizitza? Uste dut, xabdala, edo amasei, denak oso garrantzitsua. Dakigunez, La que se avecina serian zeutzatuta. Oso gustura nago, denak eskuzabalak direlako. Beno, gustura segituko genuke, baina orain entzulek daukate garrantzia eta beraiek egiten dituzte galderak. Ados? Bai, ados. Arratsaldeo? Arratsaldeon bai, galdera bat daukat. Lasai, esan. Zergatik zaude beti hain lasai? Jokaerak asko errazatzen duelako. Eta beste alde bat zergatik zaude, non erosi zenuen pipa? Nire lagun Mariano Kerralistikan, komunitateko artesainak. Astaltzeko oso ona delako. Beno, Isabel, gustura jarrituko genuke galderak egiten, baina irratsaioan